batzutan triangelu egiteko ez ditugu hiru aldeak ezagutzen. Egon daiteke bi alde ezagutzea eta angelua, behin artekoa, edo alde bat ezagutzea eta bi angeluak. Goazen ikustea nola egiten den kasu bakoitza. Orduan, lehenengo egingo duguna da 12,5 zentimetro jarri. Orduan, 0-tik hasi eta 12,5. Horraino. Ondoren, 40 gradu behar ditugu. Orduan, jarriko dugu puntu hori eta 0-tik hasita oraintxe. Eta 40 gradu, 10, 20, 30, 40, horreaino doa. Ondoren, luzatzen dugu, eta noaino, lortu behar dugu 10 zentimetro. Orduan, hor dago, 0 hor jarri dut, hor dago beste puntua, eta 10 rengo ditugu. 8 batzi, 10. Hor dago. Orduan, hemen 40 graduak badaude, bi aldeak baditugu, horran hirugarren aldea lortzeko, elkartu besterik ez dugu egin behar, jarriko ditugu horrela, bi puntuak, eta bi puntuak definituko dute alde hau. Eta hemen dugu triangelua, lehenengo kasuan. Bigarrenean, alde bat ezagutzen dugu, jarriko dut alde hori, 13 ditu, 0-tik 13ra, hortxe. Orain, garraiagailua hartu eta bi angeluak egin behar ditut. Bat, 35koa, badakizue, hau hemen jarri beharko dut. Hor jarri, 0a, hemen 0a, hori da, marra. Orduan, hasiko gea. 10, 20, 30, 35. Horreaino. Orduan, hau egina dago. Angelu hau. Bi puntuak elkartuko ditugu, eta hori egina dago. Ez dakiguna noaino luzatu behar dugun. Bazpare, hor, pixkat luzatu dut, eta hon, 60 gradu. Horan, 60 gradu jartzeko, beti bezala hau, erpina hemen. Dago, puntu hori, 0 hemen. Orduan, nondik hasi behar dugu kontatzen? Hemendik. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Hau da. Orduan ez gehi ditxi. Gero luzatuko dugu. Orduan ardezagun hau. Hemendik eta hemendik. Orduan elkartuko ditugu biak. Orduan, orain, faltazegu triangelua istea. Dena motzegi dugulako. Orduan, jartzeu gainean berriro, eta kontu hondiz, luzatzen dut, 35 gradu, eta hau, 60 gradu. Bi triangelu hauetan, alde bat faltazitzaigun, baina nola angeluak eman dizkiguten, osatu dezakegu triangelua.